Prostituzio etxe batean sexualki esplotatuta zeuden 18 emakume askatu dituzte adunan. Droga trafikoa eta langileen eskubideen urraketa egotzi dizkiote prostituzio etxeko jabeari. Bai eta haren bikotekideari ere konplizea izateagatik. Prostituziopean izan diren emakumeek adierazi dutenez, klub horretan ohikoa zen estupefazienteen kontsumoa eta droga trafikoa. Poliziak ekainean abiatu zuen ikerketa eta uztailaren 24ean sartu ziren prostituzio etxera. Emakume horiek eskain zitzaketen zerbitzuak zehazten zituen karpeta bat aurkitu zuten. Baita 75 gramo kokaina eta 26.000 euro eskudirutan ere. Emakumetako batek kontatu du lehendik ere lan baldintza berberetan egon dela eta jabearekin sexu harreman behartuak izan zituela kaloratua izateko mehatxupean. Beste emakume batek ere azaldu du jabeak sexu harremanak izatera behartzen zituela, ukituak egiten zizkiela baimenik gabe eta sexu harremanak izatea onartzen ez zutenean kaleratu egiten zituela.